Donostia Kultura Poesia lehiaketaren 5. saria, 5. edizioa, eta zeu irabazle. Bai. 35 urtetik berako, idazleen lana ikusgarri egiteko sariak dira, eskertzen da, ezta? Jo, eskertzen den. Bai, ni nago arras eskertu, prozesu honi. Ze egia da, hasi berrien dako da kristoin aukera, baduzulako gainera gero akonpainamendu bat, ja baduzu argitaletxe bat zu laguntzen ere bai, eta ni sentitu naiz arras suerte duen horrekin denakin, ez? Daulako hasiera bat izatea, ja. Poesia? Izaskun idazten zu, noiztik idazten duzun, galdetuko dizut, liburuko poemak, konfinamendutik ona, sortutako poemak izango dira, baina noiztik idazten zu eta zergaiti poesia hori? Poesiakin hasi nintzen institutuan, eta ni nahiko eskolazalia izen naiz, gustatzen zitzaiten adibidez zigera, tortzen ziren urtero irakasle berriek eta ni emozionatzen nintzen abertzen izan nintzen urrengo irakaslea, eta bakotxak zerbait arras desberdinek hartzen zuen. Eta institutuan izan ginen bat 3. DBH-en poesia lantzen hasi ginen berakin, euskaran, eta etxeko lanetan idatzi behar gintuen poemak. Eta lagun beta biek gero aitzen ginen, igual atxaldetan poema idatzi eta deitu telefonoz, eta errezitatu berteai poema, eta gero berteak akitzean deitu berriz, eta hor ja olako engantxe bat erranen dut sortu zela. Eta gero ja hortik urte batzutara izan da gehiago ni hasi naizela nire kabuz idazten, eta ez dakize atratzen zait poesia gehiago, bai. Gauza bat sortu, esaten zabiltzena gaztetatik eta oso umetatik, beste bat da, ja, ausartu erakusten. Bai. Kaleratu, lehenengo liburue kaleratu. Zelan sentitu zara? Hoi da bertze bidaia bat, eta bidaia hortan abandonatu barri izantuz nire pensamendu haunitz, ze bertzela... Bai, egia da, maten du gauze, jende aitzinean zure zerbait erakusteak, deskuidan pentsatzen dugu ere bertzek ze pentsatuko duten, nahiz eta gero ez nahi dena pasten, baina egiten dugu hola bidaia mental bat ikeragarria, eta orduen, bai, hasieran mantzaten gauze edo errespetu ematen zaten, baina, ganaiz galduz ere eta gehiago disfrutetuz hortaz, eta erranen nuke ere bai, liburuek berak eramandatala jendea bertze manera batzuten zauntzera ere bai, ez dakit. Biluzte ariketa hori momentu batzutan, egingo da gogoeta horri buruz, noiz ez da egiten gogoeta hori, ez da? Poesiari buruz ari gara nien, baina biluzte ariketa horretatik, zeuretik jarri duzulako, zeuretik dago, biografia horretatik dago, liburuan. Bai, gero niretako biluzte ariketa batez ere da interesgarria, biluzten duzulako ere bai zure fantasia, zure irudimena, ez? Azkenean hoi dena da zure biografia. Eta orduen, irakurle bezala ez dakizu inoiz haiden persona hoi haiden berai buruz, haiden ondokoa ipastu zaion zerbaitei buruz, ondokoana ere bihurtzen da gure biografia. Edo irudimena, ez? Eta gure pentsamenduek bera ere eragiten dute gure biografian, edo denak dire parte. Orduan, bai, biluzte ariketa da niretako jostatze ariketa bat. Jostatzea igual zuk burutan eduki duzun mezu edo zerbait ulertzeko manera poema forma batean atratzea, azken batean. 10 galdera, izaskun zeureak izango direnak, baina oso geure egin ditzakegunak, eta oso garaikide egiten dutenak liburua bai, gaur egungo kezkez beteta dagoen liburua. Bai, galdera horiek nire ustez batzen dutela irakurlea eta idazte prozesua bera, mugimendu batean. Eta azkenan ez da lehen gauze sortu direna, haunitzetan poemetatik ganaiz galderetara. Eta galderak torri dira gero, eta orduen erdiek ez dut bilatu erantzutea galderak, zen galdera bera jazen bertze poema bat. Bai, gustetu zait horrek sortu duen saltsa idaztean ere bai. Eta nire ustez, bai, referentzia egiten dio gure garaiai,
haunitza aipatu dugulako ere, galdera berriek heldu direla, konfinamenduan espero zen ere bizi estilo berri bat, edo bertze nolabaiteko zerbait, eta hoi uste dut arron ongi islatzen dutela galderek. Galderak, kapituluak izan daitezkenak, ari bat ematen diotenak, esan duzunat egitura berezi ematen diote liburuari, oso galdera ederrak direnak, oso poetikoak, eurek berez bebai, eta ahots bat dakartenak, poema guztiek, galdera guztiek daukate ahots bat, ni horretatik, eta ahots kritiko hori, baina oso poetikoa dana bebai, zeure abotsa dana, oso posatzen dugu. Bai. Zeure abots geure egiten duguna. Bai, hori da. Edo nire zati idazlean ahotsa ere izeten alda. Badirelako bertze ahots batzuk igual ez direnak hain polit eta poetiko gelditzen. Baina, bai, egia da, sortzen dute ari bat, eta niretako ere sortzen dute harreman bat irakurleakin. Ze azkenan galdera zuzendua dago irakurtzen duenai. Ez bada irakurtzen ez dago galderaik. Eta badu zentzue norbaitek irakurtzen badu galdera hori, eta norbaitek pentsatzen badu, ere bai, galdera horri buruz. Galderak egiteko daude, erantzuteko, beti izaten dana ez da, poesia eta bilaketa horretan, esango nuke liburuen, esaten diazuna esan dabe, galderek erantzuna badutela. Akaso bai. Gero, ze galderak ez du erantzunez, badu nahi dugun erantzune. Batu erantzun posible pile bat, eta gero gara artistak erantzunek biletzen eta entzun nahi dugun erantzunak sortzen ere bai, edo momentu batean ez duguna nahi entzun, baina, ongi egiten du, edo batzuten hartzen aldugu, bertzatzutan ez. Bai, biek dute pisue. Eta gero galderak ere sortzen dire, bertzen norbaitekin zituen galderetatik, eta horrek izan dituen erantzunetatik, da prozesu bat, ez dago galdera utxetik igual ez da atratzen ere, ez dakit. Esan dugu, denbora ulertzeko hain era ezberdinak egon daitezke, leku bat izan daiteke, denbora ulertzeko bitu non gauzen. Hemen denbora eta hiri baten ezberdin ulertzen ditugu, baina gure biografietan bizi izan dugu pandemia horrekin, benetan sentitu dugu, denbora hori geratu egin dela, benetan sentitu izan dugu, denbora horren beste agertzen dana, airea horren beste agertzen dana, arnasa horren beste agertzen dana, falta izan zaigula, izan arren gogoeta egin dugu horri guztiari buruz, asko da horretatik, metafora handi hori ez da, zer garan, nondik etorri garan, zer gertatu dan, noragoa zen barriro be arrapalada baten sartu garalako. Bai, denbora nola bizi dugu niten zait zerbait arron kuriosua, edo beti interesa sortu izen dat. Akaso, bizitu nahi zen tokiek ere izin du bere eragin, egitu daigabe. Konfinamenduan izanen momentu batean sensazioa, joder, egunek bazuela denbora. Aspaldi ez nuen sentitue bazela denbora, ez hor beti, eskeztut denborik edo... Eta igual ordutik beti izan dutola bueltaka zeren aldi berean niko sentitu nuen, baina bertze batzundako akaso denbora hoi zen sufrimendu haunitzezko denbora edo agonia bat, edo segun ze baldintzatu zuen, ere bai denbora hoi pasteko, ez? Eta horrekin pentsatzen nuen ere, nire familiak ez nola bizi du denbora edo nola bizi izen du, zen beren lana lotuago dago lurrei, eta animaliei eta bertze egin behar batzui ni deskonektatu nahi zenak, eta orden nik ez ditut ziklo horiek hain naturalki bizi, nik nago gehiago igual prisakin edo nahi dutena ja. Eta hoi nola txokatzen diren hoi ez, bizi modernoagoan denbora bizitzeko dugun manera azeleratuagoa, eta igual olako toki batek erakusten datzuna ere bai denbora zer den eta gauzek ez direla heldu duzuk nahi duzulaik. Eta sortzen dio ere, aldi berean, xarma ikastiai esperatzen, ez? Esperatzea bera izeten alda zerbait aski ederra, ez? Nire sexologiako irakasleak adibidez zerten zuen, la espera es erotizante. Ta egia da. Gero praktikan, pues...
eta gero oso existentzial jarrita, momentu batzutan jarri nahi zelako ni, liburu irakurtzen, eusten gaituen denporari, sarrera zoragarri hau eta aipu hau, ezta? Zer gara? Denpora gara. Eusten gaituen denporari. Bizi izan dakue, geratzen dana, pilatzen goazena, denpora gara be bai. Bai, denbora gara eta gara denborarenak. Eta da, hau aitu da, ez? Ez da nire pensamendu, baina ege da, denbora da itzuliko ezakuten bakarra. Ze pasten da, eta igual liburu honen prozesuen bai nahi nuen, pasten den denbora horren kontzientzia gehiago izen, ez? Sentitu gai dela denbora pasten, ez? Batean gantzait denbora, ez? Zeren denborak aidakun baten aukera bat hemen egoteko. Bizitza asko, liburuen esaten gabiltzena, gorputza daude bai. Emakume baten begirada dauela, esango nuke bai. Emakume gazte, hobeto. Eta gero, zuk irakurri zundana nik irakurritako da, zenbat aipu, apurtxo eta omenaldi moduan izango direnak, eta igual abia puntu izango direnak, bementxe Carmele Jaio, Castillo Suárez, eta bar, ezta? Zenbat, Idurrez Isabel, zenbat aipu, omenaldi txiki bat? Omenaldi eta eskerrak mate bat, ze nolabait okurritu baldin bazait asteare poesia idazten, norbaitek induelako izen da. Eta gero, ez dakit ere, igual hoi da biluztearik eta hundiena, ez, erakustea nire pensamendue, bertzeek ere eraiki dutela, bertzeetatik edan dutela, eta gustetzen zait, igual garai hortan akonpainatu nauten liburuek ere bai horra agertzea, eta autore horiek, zeren, klaro, nire poemaren batean egonen da, Pako Aristi irakurri nion poema baten eragina, ziurrenik ez, nahiz nik ez kontzienteki biletuz, gelditu izanen zaitor. Eta askipo egitea iduritzen zait, nik idatzi liburue, baina, horiek denek lagundu naute idazten liburue, eta gero idazleak ez diren nire ingurue ere bai, ez? Eta batzuk aipatutut barnean, nahiz eta denak ez diren sartzen, baina bai, nire pensamendua, ez da nire lagunei esker ere bai, nire familiakoei esker, ikusten ez zen jende haunitzei esker. Bai, orden bai, zen eskerrak mateko.